Aurten berriro etorri naiz zuengana eta bi mezu gustatu nahi dizkizuet. Bata da oso pozik nagoela Berrozarren ikusten dudanarekin. Hemen Berrozarren jende asko ibiltzen zarete urtean zehar herriaren aldeko lan handiak egiten esku zabaltasunez eta baita denon etxea den udalean ere horrela ari zarete eta hori oso pozgarria da. Zuen arteko aldeak alde batera utzita eta bakebidean urrats sendoak emanda elkarlanean ari zarete eta hori benetan pozgarria da eta herriaren onerako. Eta bigarren mezua da iazko bera euskara dela guri hizkuntza, euskara dela euskaldun egiten gaituena, euskara dela jasotzen aldugun oparirik handiena. Eta opari hori jaso duena, ez dezala zakarrontzira bota. Egunero erabil dezala, goza dadila euskaraz. Horiek dira aurtengo bi mezuak. Espero dut, horrengo datorren urtean, berriro elkarrekin egotea eta beste mezu batzuk zuei ematea. Agur, zorionak, egu berri on eta urte berri on guztioi. Horra, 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 deoren ero, pipautetan duela, eseritatango, kapuiak ere baidu arrautxatxuakin, ian berundatuko botilarduakin, kapuiak ere baidu arrautxatxuakin, ian merendatzeko botilarduakin, horra, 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 gure olen ero, pipautetan duela. Eta besterik gabe agur eta datorren urtera arte. Egu berri on eta urte berri on guztiei. Agur.